Gizarte zientzietako klasean erdiaroko garaia ikasi dugu. Ekonomia, gizartea, politika, artea eta gaztelu feudalen antolakuntza. Irakurketak partekatua eta arkatzak erdira egitura kooperatiboak erabili ditugu. Plastikan gazteluaren atal hauen perspektibak eta garapenak marraztu ditugu eskala egokia erabiliz eta neurria milimetrotan adieraziz. Endorre nagusia, ortodore itxurakoa, defentsa dorrea, prisma itxurakoa, arresiaren dorre zilindriko bat eta arresiaren dorre telatu konikoa. Horre birakaria egitura erabili dugu. Using what we have studied in social science and in drawing, we have a feudal castle in technology's course. It was necessary to buy these parts: a drawbridge, a keep tower, a cylindrical watchtower and one of them with a conical shaped roof, a priest-shaped barbican, and the wall with parapet wall. And also the moat of the castle, the apartments, the mechanications, the arrow slits, the semicircular arch, and the wheels. Matematikako klaseetan, plastikako klaseetan diseinaturiko atalen, hau da, arreziko horrearen teiatuko ningoaren, dorre nagusiaren eta defentsa horrearen volumena eta azalera kalkulatzen ikasi dugu, bat bi hiru eta arkatzak egitura erabiliz. Informatikan taldeka egin dugu aurkezpen bat prezi programa erabiliz, eta aurkezpen horretan sartu ditugun gauza dira gizarte zientzietan ikasi ditugun gaztelu feudalei buruzko funtzioak, eta taldeka bestaldetik egin dugu teknon proiektu bat eta proiektu horren atalak jarri ditugu. We have watched Ridley Scott's Robin Hood in order to see the structure of social classes and the way people lived in the Middle Ages. Musika arloan erdiaroko dantza, musikak eta instrumentuak nola ziren ikasi ditugu. Klasean ikasi duguna errealitatean ikusi nahi genuen, eta horretarako Nafarroko oliteko gaztelua bisitatu dugu. Olitera joan ginenean, lantalde kooperatibo bakoitzak gazteluin atal desberdinen argazkiak atera egituen eskolan antolatutako lehiaketan parte hartzeko. Proiektuari bukaera emateko azterketa kooperatibo bat egin dugu. Bertan, 4 arlo sartu zaizkigu: matematika, teknologia, plastika eta gizarte zientziak. Erabakiak guztion artean adostu behar ditugunez, batzuetan denbora asko pasatzen dugu eztabaidatzen. Taldekide guztiok aurkartzen jarrenean edo lan egiten ez dugunean liskarraldiak eta haserrealdiak sortzen dira gure. Taldekide batzuk lan gutxi egiten badute talde guztiari egiten dio kalte. Kide batzuen jarrera txarrak taldeko lana jokatzen du. Taldean lan egiten eta informazioa konpartitzen ikasi dugu. Zailtasunak ditugunean, gure taldekidei galdetzen diogu eta beraiek laguntzen digute. Taldean lana banatuta errazago egiten ditugu. Gure artean harreman estuagoak lortzen ditugu. Lanak, materiala, postasuna eta zailtasuna konpartitzen ditugulako. Elkarri lagundu emaitzak hobetzen ditugu. Lana taldean eginez entretenigarriagoa da eta elkarri laguntzeko aukera ematen du.
Gaztelu feudalen inguruan arlo desberdinetako edukiak geureganatzen lagundu digu, eta honela ikasi egunari zentzua eman diogu. Proiektu honetan izan ditugun bizipenak, gaztelua egitea, olitera joatea, azterketa kooperatiboa egitea, Erdi Aroko festa egitea, eta hori denako lagundu izan ditu dena horitzeko. Eta orain Erdi Aroko festa antolatzera. Eta ospatzera.